Arratsaldeon denoi eta ongi etorriak San Telmo Museora. Bereziki pozgarria da ikustea aretoa hainbetea. Eta, bereziki ere eskerrak eman nahi nizkioke gaurko hizlariari. Dakizuen bezala, azkeneko hilabete hauetan, gure erakusketa iraunkorreko obra batzuk aztertzen ari gara. Barne begiradak deitzen den ziklo honetan, eta gaur egokitu zaigu Rosa Valverderen ni pintatzen edo ni margotzen lan aztertzea, eta horretarako Aizea Bartzenilla Garzia etorri zaigu. Gehienok ezagutuko duzue, eta bera Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea izateaz gain, kritikaria da, eta hainbat erakusketetako komisariotza lanak egin ditu. Aurreratzen dizuet, aurten, hemen bertan, San Telmon, bai berak eta baita ere Garazi Ansa, hemen dagoena baita ere momentu honetan, izango direla emakume artisten ikusgarritasunari buruzko erakusketa baten komisariotza lanak egingo dituztenak, bai? Orduan, adi egon zaiteztez, uda pasata inauguratuko dugu erakusketa hori, bai? Eta besterik gabe, plazer bat dela Rosa Valverderen obra hau berreskuratzea, berriro ikustea, eta Aizearen begietatik eta azalpenetatik berriro ikustea, beste zea batetik, beste ikuspegi berritu honetatik edo. Orduan, eskerrik asko Aizea. Eta bakarrik komentatzea, badakizue gaur egungo egoera dela eta etxeratze aginduak daudela, eta Aizea Bilbon bizi da, eta noski bueltatu behar du gero, orduan zortzitarako edo bukatuko dugu, tartetxo txiki bat izango dugu galderak edo egiteko, baina zoritxarrez ezingo dugu asko luzatu. Bai, orduan, eskerrik asko eta barkatu eragozpenak. Esker. Eskerrik asko Nerea eta eskerrik asko denoi etortzeagatik, egia esan izugarrizko ilusia egin ditarako gela baitea ikusteak. Piskat urduritu naiz ere bai, Valverdetarren klan osa hemen ikusita pentsatuz, espero dudala aurkezpena gustatuko zaizuela, eta batez ere, esatea Rosa Valverderen lanaren inguruan hasi naizenean, erabat fascinatu nagoela, eta niretzako gaur aurkeztun dudan hau dela amaitu gabeko ikerketa bat, ez? Oraindik pausu asko behar dituena, eta jarraitzeko asmoa daukadana. Hortaz, erakutsiko dizkizu denak dira lan honetatik abiatuko naiz, eta gero nahiko nuke pixkat bere lan orokorrari buruz hitz egin, eta eman nahi ditut olako pintzelada batzuk interesgarriak iruditzen zaizkidan gai batzuetan, ez direla noski bere lanean agertzen diren gai bakarrak. Izan ere, Rosa Valverderen lana iruditu zait, pixka modu sakonagoan begiratu alizan dudan honetan, iruditu zait oso aberatsa, oso anitza, eta klasifikatzeko oso zaila. Eta hortaz, mesedez bai eskatzen dizuet, ziurrenik gauza asko egongo direla faltan, asko eskertuko dizuet pistak ematen baldin dizkiazute, nondikan jarraitu, baina kontuan izan ez da halako irakurketa borobil bat bere lanaren inguruan. Lanarekin hasi aurretik eta hainbat lan begiratzen hasi aurretikan, komentatu nahi nizuen, badagoela gauza bat Rosa Valverdek irakurri ditudan elkarrizketa guztietan eta berari buruz entzun ditudan audio batzuetan errepikatzen zuena, eta zan berari ez zitzaiola gustatzen emakume artista gisa hartua izatea. Beratzala emakume artista bat, baizik eta artista bat, eta ez zitzaiola beharrezkoa iruditzen irakurketa zehatz hori, emakume irakurketa hori egitea. Eta tamalez gaur nik ez diot kasurik egingo, asko gustatuko litzaidake aurkeztu ahal izatea bere lana bakarrik artista gisa, baina ezin izango dut egin, naiz eta berak hori hainbatetan errepikatu, bere bizitzan zehar bere lana benetan emakume artista gisa irakurria izan zelako, eta horrek ere asko eragindu nik uste dut bere lanaren irakurketetan. Orduan, ezin izango dut saiestu hori, baina saiatuko naizena izango da aurkezpenaren tarte batean, horri buruz modu pixka sakonago batean hitz egiten, eta hitz egiten ze modutan iruditzen zaidan hori izan daitekela ere interesgarria. Eta hasi aurretikan hori emango dut, sarrera teoriko bat esaten baldin bat ez da egia. Pixkat nahi ditut aztertu, nahi dizkizu eta aurkeztu modu orokorrago batean, emakume artistak aztertzen ditugunean, zelako zailtasunekin aurkitzen garen. Ze horretan tamalez, Rosa Valverde emakume artista da, zentzurik txarrenean, hau da, bere historia ez da ikusgarria egin, eta bere lanak ezagutzea ez da erresa.
Eta zentzu horretan, asko eskertzen diot Santelmori eman dian aukera hau, ze nik ere hau prestatzen hasi nintzenean, edo orain dela nahiko gutxi arte, Rosa Valverderen lan gutxi ikusiak nituen, aurrez aurre oso gutxi. Eta katalogoetan eta batzuk, baina benetan ez asko, ze testu liburuetan ez dira maiz agertzen, ez dauka monografiarik, ez daka libururik berari zuzenean eskainitakoa, erakusketak bai izan ditu, baina katalogoiok aurkitzea ez da beti oso erresa, askotan liburutegi espezializatuera jo behar dezu eta bilatu behar dituzu zehazki, ez? Eta, horrekin esan nahi dudana da, badirela muga batzuk, oraindikan ere aurkitzen ditugunak emakume artisten lana aztertzen dugunean. Alde batetik ez da egoten katalogatua. Rosa Valverderen kasuan badago katalogo oso berezi eta pertsonal bat eta erabilgarria dela bere senarrak Gonzalo Duok egin ziona, liburu puska bat olako potoloa, baina egin ziola 1975 eta 2000 arteko urteetan egindako lana bilduaz, eta liburutegietan txuri-beltzean bakarrik aurkitu daitekeena. Interesgarria da eta oso erabilgarria egin zait jakiteko ze urtetakoak diren lanak, zein lan egin zituen, baina lanak berez ezin ziren ondo ikusi, ez? Hori da alde batetik, edozein ikerlari berari buruz bilatzen hasten denean topatzen du lehenengo gauza. Eta gero falta dena, Rosa Valverden inguruan da historiografia kritiko bat, ez dago oso gutxi dago idatzita, arteren historiatik begiratuta modu sakonago batean aztertuz, ez dena katalogo zehatz bati buruzko erakusketa, bati buruzko testu motz bat, ez? Hortan azpimarratuko nuke Javier San Martinek egin zion testu bat, 2002an nahiko testu interesgarri eta sakona dena, eta igual salbuespena dela orain esaten nahi nintzen hontan. Eta guzti hori azpimarratu nahi dut, ez esateko ze zaila izan den lan hau prestatzeko, ez da hori asmoa, izan da benetan oso gustagarria izan den lana, faltan bota du denbora oraindikan gehiago izatea, baina bai, klaro, emakume artistak aztertzen ari garenean beti hasten garela gabezi batetik. Hasten gara irudiak ez ezagutzetik. Oso zaila dela emakume batzuei buruz hitz egitea hiruzpalau lan ikusi ditugunean bakarrik gure bizitzan. Orduan, lehenengo lana da, ahalik eta irudi gehien bilatzea, benetan ideia orokor bat izateko, ez? Eta hori da, Rosa Valverderen kasuan, nik uste dudana, ez dela oraindikan egin, ez dela ikerketa sakon hori egin, eta gertatzen dena da, jendea hurbiltzen dena Rosa Valverderen lanera, modu pixkat albo batetik eta lan batzuk bakarrik ikusita, hain artista desberdina eta berezia denez, bere lanak ezaugarri oso propioak ditu, beti egoten dela joera bat, eta ez bakarrik Rosa Valverdekin, baizik eta emakume artista gehienekin. Dela, hartzea garai horretan egon ziren mugimenduak, eta saiatzea mugimendu horietan ahokatzen edo sartzen emakume horiek egiten zutena. Eta bazter batean uzten, hor sartzen ez dena, azaltzeko zailagoa delako, eta beste logika batzuk bilatu behar dizkiogulako, ez? Orduan, askoz ere testu funtsazkoagoak daude Rosa Valverderen lehenengo garaiari buruzkoak, direla, Amestoirekin, Llanosekin eta Zurriarainekin oso harreman estua izan zuen garaia, eta aldiz hortikan aurrera egin zuen lana, sailkatzeko zailagoa dena, ez dut ezetz esango, hor ja hasten gara ez aurkitzen hurbilketa oso zehatzak, ez? Eta hor lan handia dago egiteko, nik egin nahi dut hemen sarreratxo bat, proposamentxo bat, gai batzuk irakurtzeko edo gauza batzuk ikusituenak errepikatzen direla lan hortan, eta beste asko geratzen dira ikertzeko. Orduan, Santelmon daukagun lana da lan bat oso interesgarria puntu askotatik begiratuta, lehenengoa da autorretratu bat dela. Eta autorretratu bat non artistaren irudia ez den irudi errealista bat. Eta hau da, justo esaten ari nintzen, lehenengo garai hori Rosa Valverderena uste dudala hori bai desberdindu daitekela geroko beste pintura batzuetatik, eta 1975ean hasten dena, eta barkatuko jazue, baina ez dut ibilbide kronologiko bat egingo ere, ez? Bilduko naiz puntu desberdinetatik, ez daudenak hain lotuta igual bere biografiarekin, baita ere, nik ez nuelako Rosa Valverde ezagutu,
ez dudalako honetarako aukerarik izan, sakoneko elkarrizketak egiteko, eta gainera, beste puntu batetik hurbildu nahi nintzalako, ez? Uste irakurketa hori egin dela eta proposa dela, eta egin daitekela oraindikan, baina, beste gauza batzuk saiatu nahi nituen. Orduan, itzulita, barkatu pixkat aldatu izan abidea, baina autorretratu bat da, baina ez da autorretratu errealista bat, eta garai honetan, lehenengo garai honetan, 1975etik hasita, Rosa Valverde kolako iruditeri surrealista eta onirikoa deitu izan dena erabiltzen du, ez? Eta bere irudiak, nik uste dut garai askotakoak daukaten ezaugarri bat da, ez direla erresak identifikatzen, ulertzen edo aztertzen, ez? Ez da zerbait ulertu behar dugula kuadroietan, eta ez da nik esango dizuedala ikonografia guztionek zer esan nahi duen Rosa Valverderen lanean, baizik eta nahiko kuadro irekiak direla, eta eskentzen zaizkigula horre interpretazio batzuk egiteko. Eta nik egingo ditut interpretazio batzuk, baina erabat subjektuak dira nik egingo ditudanak. Niri iruditzen zait, kuadro interesa dagoela nolabait, berak bere buru artistatzat hartzen du eta bertan errepresentatzen du, ez? Pintatzen dagoen bitartean, ekintza artistikoa egiten ari den bitartean, momentu hori hautatzen du. Baina ikusten dugu artista hori bi ataletan bezala banatua dagoela. Eta igual beste irakurketa batzuk dauzkazute zuek, ze esate izuet oso irekiak dira lanak, ez? Baina ikusten duzu alde batetik daukagula, lehenengo planean, pixkat totem itxura daukan figura hori eta horragoa dago, eta ahotik ateratzen da pintzela, gustatzen zait ere, Rosa Valverderen irudi askotan ikusi dutenean, askotan agertzen da erretzen, eta badaude ere bai, gero erakutsiko dizkizuedan beste irudi batzuk berak egin zituenak emakume erretzaileenak. Eta hor pintzelatatzen da nolabait, zigarro bat izango balitz bezala, ez? Nik lotura hori egin dut oso modu subjektiboan esate dizuet, irudi horiek ikusita. Baina gero ikusten dugu, nolabait horrekin ari da beko parte hori pintatzen, agian, baina gero daukagu goiko parte bat, gainera parte bat, badaukana forma organiko borobil bat, hor erdi banatuta zulo badaukana, nik hor nire genero ikuspegitik ikerketa egiten duenaren begiradatik ikusi dezaket alu baten errepresentazioa, baina agian ez da. Beste edozer izan daiteke, eta Rosa Valverden lanetan ala izaten da, baina interesatzen zaidana batez ere, eta hori ja ez da nire interpretazioa da, hori margotzen ari dena dela flotatzen dagoen beso bat, ez dagoena gorputz bati lotuta, ez? Baizik eta, nolabait artistatik banatu egiten da, eta daukagu artistaren aurpegi arraro totemiko hori lehenengo planoan, eta gero nolabait, distantzia batetik, bere gorputza pintatzen begiratzen egongo balitz bezala, ez? Bere eskua bakarrik dagoena pintatzen hor, kuadro horren aurrean. Iruditzen zait, oso liluragarria den irudi bat, eta asko pentsarazi diazokeguna, eta, interpretazioan hitzak izan ditzakena, eta lan honekin ari nintzala 1980ekoa da, eta esan bezala da abia puntua, ez? Da, hemen Santelmon dagoen lana, erakusketan ikusi dezakezuena, eta, bere bilaketan pixkat bere lanetan aurreko katalogoetan topatu nuen hurrengo urtean egin zuen beste hau. Dela lan maila eta bere itzala. Eta, ez dakit barkamen askatuz, ez da kontua barkamen askatzea, baina irudi asko eskaneatu egin ditut, delako modu bakarra irudiak ekartzeko katalogoetatik, eta depende irudiaren tamaina, kalitatea pixkatu behagoa edo okerragoa da, eta koloreek batez ere pixkat galdu dute. Hau biziagoa da, ikusi dudan irudian, eta zentzu horretan, sentitzen dut ez dira erabat zuzenak, kolore hauek asko zerrealagoak dira, Santelmoren argazki on bat delako. Baina hauek arriet, zekaro, ikusten duguna, hemen da, bera agertzen da pintatzen, agertzen da bere estudioa, agertzen dira bere kuadroak eta pinturak, bere lehioa, bere pintzelak, eta hemen ikusten dugu pixkat kontrako irudi bat, ikusten dugu maila, mai gainean dauzkan marrazki horiek, eta hemen ja hasi nintzen ni pixka fantasiatzen, atzean ikusten dugu ez alda izango bera toten bezala berriz ere agertua, ez? Irudi txuri horrekin, baina bera aldi berean itzala mai gainean ematen duena ziur aski. Orduan, badago hor artistaren irudi fantasmagoriko hori, lanean ari dena irudi batean, eta bestean irudi horren isla edo irudi horren fantasmagoria izango balitz bezala, ikusi nituen nolabait osagarri gisa, eta interesgarria iruditu zitzaizkian biak batera aurkeztea.
Rosa Valverdek ez ditu autoerretratu asko. Badauzka pare bat, garai honetan badauka beste txiki bat, non bere aurpegia agertzen dan, baina ez da emakume bat bere burua fisikoki askotan errepresentatu zuena. Eta inkluso esango nuke bi hauetan, bai honetan, bai ni pintatzen kuadroan, bera baldin bada ere agertzen dena, ez da bere burua fisikoki errepresentatzen duena, ez da ispilu baten aurrean jartzen, bere burua kopiatzeko, ez? Eta aukera hori, autu hori ere bai, interesgarria iruditzen zait. Ze uste dut, gaur aurkeztuko dizkizudan beste gauza batzuekin ikusiko eguna da, Rosa Valverderen lana oso lan pertsonala dela, hori da gauza bat, berari buruz idatzi duten guztiek azpimarratzen dutena, bere bizi esperientziekin oso lotuta dagoena, aurrekoan irratian entzun nuen Lola Valverde esaten oso intentsuki bizizan pertsona bat zela, sentimendu guztiak berarentzako intensitate askokoak zirela bai onak eta ez bai txarrak, ez? Eta nik uste dut sentiberatasun hori munduarekiko zeukana agertzen dela bere kuadroetan eta nolabait sortzen duela unibertsu bat, ulertu ezakeguna ere bai, ez dut esango autorretratu bat bezala, baina bai behintzat unibertsu pertsonal gisa, ez? Eta hor, gero hurbilduko naiz horretara eta itzuliko naiz, baina naiz eta berak esan, emakume artista etzule izan nahi eta arrazoi guztiz esaten zuen, ze bera artista zen, beste inolako adjektiborik gabe, baina egia da, unibertsu hori bai markatuta dagoela bere genero esperientziagatik. Hau da, emakume gisa hazia izan denean, bere unibertsuko objektu batzuk generoak markatu ditu, ez? Eta bera gainera nik uste dut, eta hori da nik uste dutena aztertzeke dagoela, eta nik pixka bat aipatukoet, zeukan horren inguruko iritzi bat, eta ironia askoz agertzen zen bere lanean zenbaitetan. Baina horretara iritsiko naiz pixka bat beranduago, hemen lehenengo lan hauek ekarri ditudanak, dira 75 eta 80 artean egindako horiek, eta hau da zati bakarra pixka kronologikoagoa egin dudana. Batez ere lan hauetan ikusten delako osotasun bat, eta jarraipen bat edo, eta ikusten duzue paleta aldetikan, koloren aldetikan, kolore nahiko biziak erabiltzen zituela, arrosak urdinak askotan agertzen ziren, esan behar dute ere, pixka parentesi moduan, deigarria egin zitzaidala bibliografia jasotzen hasi nintzenean, bere katalogo gehienak arrosak direla. Eta bera agertzen zala argazki gehienetan ez arrosaz jantzita goizik bera, baina jertxe arroz batekin, edo arrosa asko agertzen da, eta oso modu ez dakit zuzenean, eta ja modu pertsonalago batean grazia handia egiten dit, zenik badukat izeba bat rosa deitzen dena, eta bere kolore maitatuen arrosa da, ez? Eta, ez dakitelako lotura pixka pertsonalak ere egin ditut. Orduan, arrosa bada kolore bat asko agertzen dena, eta gaineran ikustu dut esan dezakegula modu autobiografikoan edo pixkat autorreferentzialean erabiltzen zuela kolore hori, baina ikusten ez dute gainera, pintatzeko modu bat zeukala, askotan naif gisa identifikatua izan dena, nahiko estruktura simpleak, irudi inusenteak edo esan dezakegu egiten zituela, hitz hori erabili izan da. Nik ez dakit zenbateraino inusente hitza proposa den, zen ikuste dut ironiaz betetako irudiak direla askotan, baina bai egia dela forma aldetikan eta egiteko moduaren aldetikan, nahiko lauak eta ez dakit eskematikoak, baina badaukatela simple erraztasun punto bat, baina gero konposizio aldetikan gauzak komplikatu egiten dira. Ze agertzen zaizkigu pertsonai asko irudietan, identifikatzen ez ditugun elementu asko, eta irudiak orokorrean dira, edo oso irekiak edo oso itxiak, esan dezakegu. Oso irekiak ematen digutelako aukera irakurketa pila bat egiteko, edo oso itxiak oso zaila delako irakurketa bakar bat egitea, ez? Beti esaten dizuena, nik ezin dizuet esan, Rosa Valverden ikonografian lanpara honek esan nahi du, uste hori ezinezkoa dela, ez dut uste berak ere hori bilatzen zuenik, ez? Askoz modu espontaneoagoan iruditzen zait erabakitzen zituela zenbait gauza. Rosa Valverdek ez zuen formazio artistiko reglatua izan, etzan arte ederretako eskola batera joan. Horrek ez du esan nahi arte hezkuntzarik izan ez zuenik, ze beraita pintorea zen, beraitaren gandik ikasi zuen, baina gero gainera Sistiagaren ostegunetako eskolara joan zen, 4 urtez, eta, gero berarentzako oso importantea izan zen, garai honetan beste pintore batzuekin izan zituen hartu erramanak,
hartu emanak eta hortikan asko ikasi zuen, berak esan da ere, ez? Eta garai hau da agian errexena dena beste artista batzuekin identifikatzen. Garai honetan Amestoi, Llanos eta Zurriarain lehen aipatu bezala bere lagun minak direlako eta berak testuetan idatzita utzi duen bezala, asko ikasten zuen beraiengatik ez teknikoki baizik eta artari buruz hitz egiten zuten, kulturari buruz hitz egiten zuten, bizitza gozatzen zuten eta hortikan esperientzia batzuk sortzen ziren berarentzako oso emankorrak izan zirenak, ez? Garai honetako kuadro asko ez ditut ekarri, kuadro hauek nahiko handiak dira, dira metro terdi inguruko metro bat, esan dut, pieza nahiko ikusgarriak dira, eta, ekarri ditut adibide gutxi, igual hauek direlako aurkitzen errasenak edo hauei buruz gehien bat idatzi da. Eta, adibide bezala ekarri ditut, 1980an Bartzelonan egin zuen erakusketa baten bi adibide, erakusketa hori deitu zen El Dia y la Nit, eta utzi ditut jatorrizko hizkuntzan izenak eta parentesi artean jarri ditut euskeraz, La Nit behintzat katalanez ustea erabakizuelako berak, bere katalogoan ez da gaztelera esateatzen, baizik eta katalanez. Eta hemen iruditeri surrealista horren punturik gorenera iristen da, edo punturik gorenera oso ondo adierazten du, punturik gorenak ez dakit dauden. Eta ikusten dezute bata dela egunaren errepresentazio oniriko bat, non badaukagun alako pertsonai bat erdian, bere izpiak luzatzen dituena, guztia da argitsua, guztia da distiratsua, baina dena dago beteta, identifikatu ezin ditugun izaki bizidunez, hortikan ateratzen direnak, eta aldiz gaueko erregina da, ilargiaren itxura dakan pertsonai hori eta koidun zapateak daramatzanak, begi bakarrekoa, begi iluna gaina eklipse bat izango balitz bezala, begia bera, eta borobilagoa, askoz ere itxiagoa edo ikusten zute beltza nola izten den bere gainean eta zirkulu desberdinetan antolatzen duen irudia, eta hor agertzen zaigu sorgina, gabeko irudian, agertzen zaigu bikotea, musuka, holako ikonografia bat sortzen du horren inguruan, ez? Eta garai honi bukaera ematen, edo garai honen bukaeran, 80an egiten du ni pintatzen, oraindikan pixkator sartu dezakeguna joera horren barnean, eta halako konposizio mota daukana, onirikoa, surrealista, metxezkoa, ez zera bat, ez realista, ez? Baina gero, bere lana aldatzen doa, esan bezala ezin ditut zehaztu horrelako epe batzuk. Orduan, hemendikan aurrera egingo dudana izango da, ikusi zeintzuk diren, deitu ditut lilura esparruak, zeintzuk diren bera liluratzen zuten zenbait elementu. Eta horiek nola agertzen diren bere lanean, eta batzuk aukeratu ditut bazirelako gehiago, baina, nintzen hemen 5 ordu hitz egiten egongo, baina iruditzen zait badaudela olako elementu batzuk, gai batzuk errepikatzen direnak, behin eta berriz, ez? Eta ikusten da hor, harreman berezia sortzen zala, bera eta zerbait horren artean. Eta horietako bat da itsasoa. Noizbait geratuko gara familiarekin eta kontatuko diazue itsasoa maite ote zuen, baina nik uste dut itsasoa asko maite zuen pertsona zela, edo behintzat bestela igual gorroto zuen, baina bazuen harreman bat itsasoarekin. Askotan agertzen delako errepikatua bere lanetan, ez? Adibide batzuk ekarri ditut, eta nahi iruditzen zait itsasoaren errepresentazioa bere kasuan, askatasun sentsazio batekin ere bai lotura zegoela. Kasu honetan bakarrik ikusten dugu olako bainista bat, neska bat eseria arroka batzuen gainean, eta ikusten zuten nola jasotzen zituen objektuak, eta ez dut aipatu hau kutxa bat dela. Orain arte ez ditut kutxak erakutsi, hau lehenengoa da, baina Rosa Valverderen berezitasun bat da, lehenengo garai horretan batez ere pinturak ezagunak egin direla, baina berak elkarrizketetan esaten du hasieratik kutxak ere egin izan zituela. Eta egia esan sinesten dut ikusita objektuekin zeukan harreman sentimental estua, ez? Eta halako konposizio eszenatoki txikiak egiten ditu, non sartzen dituen, kenduko dut ja, sartzen dituen bere inguruan dauden objektuak eta eszena bat sortzen du, kutxa horretan enkajatua eta kutxa bera ere eszenatoki bihurtzen da. Antzerki txiki bat bezala, non zerbait historiotxo bat, narratibitate bat gertatzen den.
Kutxa hauek, ikusiko ditugu gehiago aurrerantzean, eta niretzako balako altxor txikien sentsazioa dute, baina askotan ere ironia, humorez eta bestelako ikuspegiez beteak. Ikusi ditut katalogoetan bere estudioaren argazkiak, eta bere estudioa ere objektuz beteta zegoen, eta ikusten da balako objektu bakoitzak bere historiatxoa zeukala, eta horiek sortzen zutela nolabait kutxa hauen unibertsoa. Orduan, hau da, bola urdina ditzen den arren, ikusten dezute itsasoko ikonografia eta itsasoko objektuak direla nagusi, daude arrokak, daude algak imitatzen dituzten olako, edo igual algak diren olako objektutxoak, eta olako ondartza sentsazio bat ematen du. Hau da beste bat, ondoko itsasoa ditzen dena, eta niri oso interesgarriak egiten zaizkit kutxa hauek, oso deigarriak, ikusten dudalako ere bai nola erabiltzen dituen, astentzara begiratzen eta zelako objektuak erabiltzen dituen. Eta batzuetan, berari buruzko testuetan, kitsch hitza erabilia izan da, uste dut aproposa dela zentzu batean, baina nik uste dut haratago eramaten duela, ez? Badagoela horrez bakarrik kitxa, baizik eta elementu desberdinen kombinazioaren bitartez, lortzen duela osotasun bati izaera bat ematea. Hau, esan bezala, ondoko itsasoa deitzen da, eta ikusten ez duten nola erabiltzen dituen perladun koilareak, uraren, urrazpiko paisai baten eraikuntza bat egiteko, eta agertzen dira askotan errepikatuko den pertsonai bat, diela sirenak. Sirena asko daude bere lanetan, bere izurdeak ere askotan agertzen dira, eta horregon daiteke ere bai ikonografia bat, ikerketa sakonago bat mereziko lukeena, ze badauka kuadro bat adibidez, pixka lehenagokoa dela sirena deskuartizatu bat, ez naiz gogatzen zer egiten ari zen, kuadroi ez dut ekarri. Orduan, irudi, olako itsasoaren irudiak maiz agertzen dira, eta interesatzen zaitere, itsaso horretan agertzen diren pertsonai gehienak emakumezkoak direla. Eta jarri dut bainulariak las bañistas, ze badaude kuadro batzu dienak bañistas, espezifikatu gabe, ze generokoak diren, baina kasu honetan azpimarratzen du las bañistas direla, ez? Eta bañista horiek, emakume bainulari horiek, batzutan dira bainulariak, hemen hauko bezala, baina beste batzuetan beste hori bezala sirenak dira, ez? Batzutan dira emakume errealak, beste batzutan emakume mitologikoak, eta gustatzen zait, daukaten posizio horrengatik, eta gero adibidez bolarekin egiten duen jokoarekin, zirkuluarekin, eta zirkulo gainean dagoen emakumea, ez dakigula diren igeriketan ari diren emakumeak, edo egan ari diren emakumeak, ez? Horregaitik esaten nuen lotura bat egiten nuela askatasunarekin, ez? Eta nolabaiteko zabaltzearekin eta konkistatzearekin, bidaiatzearekin egan egitearen ideia horrekin, ez? Oso, askotan errepikatzen den irudi bat da, hau da, bainisten beste bat, hau bakarrik bainulariak dira, generori gabekoak, eta hemen gaineran hasiak daude gizon eta emakumezkoenak, eta ikusten dezute ere, gauza bat gertatzen dena Rosa Valverden lanean, 80tik aurrera, ez dakit aurretikan ere gertatzen den, baina behintzat katalogoetan 80tik aurrera asko nabari da hori, edo 80tik aurrera batez ere, da, hasten dela mota askotako lanak nahasten. Egiten du kolas bat, hemen ikusten dugun bezala, egiten du kutxa bat, gero pintatzen du olio gainean, pintatzen du kartoi gainean, eta ekarri ditut, hainbat gauza desberdinak, eta ikusten da, olako joera bat material desberdinekin saiakerak egiteko, ez? Eta hori ere, iruditzen zait gauza bat, ez dana sakonean aztertu bere lanean, eta oso berezia eta interesgarria izan daitekeena. Irudi honetan gainera, susmoa daukat, esan ez da, irudiak ez daude bakarrik moztuta aldizkarietatik. Hor ikusten den itsasoaren irudia goikoa eta bekoa berdina da. Orduan, nik ezak zenbateraino ez zituen berak argazkiak ateratzen, eta gero argazki horien kopiak egin eta moztu eta horiek ere jarri, ez? Osa, ez da kolas soia, baizik eta baita ere berak igual ateratako irudi batzuetatik egindako kolas bat. Eta hor ja, hainbat pausu daude, baina hori ez dakit ziur, hori da susmo bat. Baina, beste liburu esparru bat izango lirateke paisaia bukolikoak. Eta hauetako horren beste ez daude, baina hautatu ditut,
bueno, alde batetik, asko gustatu zaizkidalako, oso graziosoak iruditu zaizkit, eta iruditzen zait bere ironia puntua hor dagoelako, eta gero iruditzen zaizkidalako oso errasak nolabait, iruditzen zait irekitzen digutelatea hitz egiteko, bere kitxa horrekin zeukan harremana horretaz hitz egiteko, ez? Eta, bueno, hau deitzen da Landsfuß etxea, bere amaren familia Alemaniatik etorritakoa zen, atal bat, bere aitona alemaniarra zen, eta hemen ikusten den irudia, nire interpretazioa da, nolabait, berak hartzen duela hauetako paisai alpino bat, apuzle batetakoa, edo are gehiago lako postal pixkat kursi batetako hartuta, eta hortikan egiten duela proiekzio ironika bat nolakoa izango ditzateken bere Alemaniako familia horren etxea Alpeetan, ez? Laku baten ondoan, eta sartzen ditu nahi eta elementu kits edo olako pixkat, nahi kits baino gehiago kursi hitza asko gustatzen zait, eta gaina berak erabiltzen du, orduan nik kursi esangoet. Eta ikuste ez dute hemen etxetxoaren ondoan, ez dakit ondo nabaritzen den, baina dago pertsona bat ontzi batean, eta ondoan dago, flotatzen dagoen bihotz bat, ez? Daukaolako punto erromantiko bat, eta pintatzeko modua eramaten du pixkat mugara, ez? Pixkat hori kursi izatera iristeraino, eta dago beste pertsonai bat, agertzen dena bere kuadrotan bastante, dela Werther, bere txakurra. Dagoela hemen justo lakuaren ondoan, eta Wertherri kuadro asko dedikatu zizkion, eta hori ere aipagarria iruditzen zait, berak bere inguruko bizitza errepresentatzen zuen ez modu figuratibo batean, ez dauzka adibidez, pertsona bat, behintzat nik ikusi dituan lanetan, ez dituela erretratu asko, ez ditu bere etxe inguruko paisai asko, ez da pertsona bat ateratzen dena eta bere etxea kopiatzen duna. Da, pertsona bat, imaginatzen duena nolako izango litzatekeen bere familiaren etxe Alemanian puzle batetik abiatuta hor ikusi duen irudi batetatik, ez? Edo postal zahar batean dagoen irudi idealizatu, pixka romantizatu batetik. Eta hor sartzen duena da bere txakurra. Eta bere txakurra horrekin oso harreman afektiboa zeukan, eta erabiltzen du bere kuadro batzuetan. Adibidez, honetan, hau oso graziosoa iruditu zitzaidan, hau da holako paisai belga, 16. mendeko pintura antzeko bat, baina koloreak pixkat estridenteago edo kursiago eginda, pixkat abusatuko dutitzaz, eta hor ikusten duzu dagoela txakur txuri-beltz bat, eta Werther etzan txuri-beltza. Orduan, kuadroa deitzen da Werther beste txakur batez mozorratuta. Beste txakur bat bitatzen du, eta Werther da, eta bere, ez dakit, iruditzen zait, alako umore punto pila bat harrapatu dizkiot bere lanetan, ez? Eta horregaitik ere, paisai bukoliko hauek sartu nahi nituen. Eta hau hartu dut, erakusketa batetik, egin zuena 2012an, eta egia esan, erakusketa ez dut ikusi dut publikazioa ez dakit erakusketaren erreprodukzio fidela den, iruditzen zait gehiago dela beste artelan bat, ze bertan agertzen dira irudi asko, gero beste erakusketetan agertzen ez direnak, datatu gabeak, eta direnak pixka gehiago ikusten da olako frogak, azkar egindako gauzak, eta horien artean agertzen da irudi hau. Eta iruditzen zait, irudi honek oso ondo adierazten duela, paisai bukoliko horietan ikusi egun kursi punto hori, ze iruditzen zait bere ironia ulertzeko klabe oso ona ematen digula, ez? Daukagu irudi politaun, neska batena, bere panpina rosa daukan atzean, bere loreak da irudi femeninoa por excelencia, bere urte betetzean, eta gero berak egiten du goian jartzen dio diabetes. Eta nolabait irudi kursi hori agerian uzten du bere kursileria, ez? Agerian uzten du kursi eraikitako irudi bat dela. Eta uste dut paisai bukoliko horietan ere, ari zela horri buruz hitz egiten, ez? Igual ez modu konstiente batean, baina esaten zuen, honek erakartzen gaitu, baina aldi berean da kursileri eraiki bat. Eta nahi kursileri eraiki hori gustatzen zait, interesatzen zait. Eta orduan muturrera eramaten dut, eta ez dakit hor zerbait sortzen da. Eta uste dut kursileria hori muturrera eramate horretan, ez dela jende, zenbait idazlek bere lani buruz esan duten bezala, bere iruditeri pertsonala. Ez, nik uste dut dela ironiaz betetako munduari begiratzeko modu bat, ez?
sentimentuetatik bai, bere izaera pertsonalekin, bere bizitzako esperientziekin lotutakoa bai, baina gero horri, buelta bat eman da askotan, ez? Beste puntu batekin. Orduan, hau da beste bat sartu etena holako paisai onirikoetan ez, nola ditu, pintoresko horietan, hau da kutxa bat, eta interesgarria da oso, eta horretan nahi sartuko ze bestela, nahi nuen sartu baina luzegia da, nola hartzen dituen artelanak, artelan historiakoak, eta sartzen dituen bere artelanetan, aurrekoak ere bai hori ziren, hain batean, eta ze irakurketa egin dezakegun arte historiari buruz horren bitartez, ez? Eta hemen ikusten dugu Ofeliaren irudi bat, mileten irudi oso famatu horrena, eta aurrean jartzen dizkio plastikozko pinu hoiek, berriz paisai bukolikoaren iruditegi kitsch plastikoso bat eginaz nahita, eta aurrean mozkortzen dauden bi gelak, ez? Bitartean, beraien lakuan, Ofelia hilda flotatzen dagoenean. Eta iruditzen zait hau inusentziatik irakurtzea adibidez, zenbait testutan ikusi dudan moduan, ez dela irakurketarik aproposena. Uste dut hor beste ironiatik abiatutako beste irakurketa batzuk, eta inkluso kritikatik, edo behintzat ez egon kortasun batetik ikusi daitezken beste irakurketa batzuk badaudela. Eta, hau ez da zehazki paisai bukoliko bat, baina bai arte lan bat hartzen duela eta horregaitik sartu dut hemen eta gero itzuliko naiz honetara pixka beranduxeago beste puntu bate bai azpimarratzeko. Baina kasu honetan hau frantsesez izenburua bera frantsesez dago, Lenit deitzen da, kabia, eta ikusten dugu Boucherren kuadro bat, berriz arte historiatik hartutako irudi kursi bat, da rokokotik hartutako irudi bat, kursien artean kursiena, eta horra gertzen dira emakume batzuk naturan, kuadroa bera deitzen da kabia, eta orduan berak egiten du berrinterpretazio hori, non jartzen dizkion txori exotikoak pegatuta kolas moduan, jartzen dio hauetako txori panpin bat iskina batean, eta hor jartzen du arrautztxo bat kabi horren irudia emateko, baina gero inguratuta dago halako puntilletaz eta badaukatenak femeninotasuna, etxekotasuna, sentsazio hori ematen baina erdi eroriak daudenak, zarri txurra daukatenak, pixkat gaizki jarriak egotearen sentsazioa ematen dutenak, iskinetako tolestura horietan, apurtzen du kursitasunak behar duen perfekzio horrekin, eta modu traketxean jartzen duenean kursileria horri berriz ere ikuspegi ironiko bat ematen dio, ez? Eta iruditzen zait, hori dela pixkat bere lanean askotan errepikatzen den elementu bat. Beste lilura esparru bat, bere azterketan ere askotan agertzen dena da haurtzaroa. Haurtzaroarekiko daukan lotura, nola, bere haurtzaro, igual ez da horren beste bere haurtzaroko irudiak ziren bezala errepresentatzen dituela, baizik eta haurtzaroarekin lotutako objektuak, esperientziak eta errepresentatzen dituela maiz, ez? Eta hor ere bai, badaude irakurketa batzuk oso interesgarriak, adibidez, hor Javier San Martinena oso gustora irakurri dut eta esango dituan gauza pare bat ere bere inspiraziotik datoz, baina gero beste kritika batzuetan ikusten nuen haurtzaroaren ikuspegi oso simplista. Esaten zuten, bai, haurtzaroa, inozentzia, edertasuna, postasuna. Eta, nahi iruditzen zait, haurtzaroarekiko Rosa Valverdek dakan harremana oso ondo adierazten dela kuadro honen izenburuan dela. Neska burusoia, neska kursia eta neska kursiaren anai maltzurra. Orduan, uste dut hor, haurtzaroaren errepresentazio askoz ere konplexuago bat agertzen dela, ez? Agertzen da, desberdina delako sufritzen duen umea, genero arau guztiak betetzen dituen neskatila, eta biak torturatzen dabilen anai maltzur, pixkat gaiztakeriaren irudi hori kasualitatez gizonezkoa dena ere. Eta nire ustez, bere, eta ez da bakarri nire ustez, bere, askotan esaten zuen bere irakurrituan elkarrizketetan, ume haurtzaroak badaukala inozentzia puntu bat, mundua lehen aldiz ikustearen kapazitatea, baina badaukala ere bai,
maltzurkeria, badauka ere bai buru gogorkeria, badauzkala beste ezaugarri batzuk, gustatzen zitzaizkionako, behintzat interesatzen zitzaizkionak ere, eta bere kuadrotan agertzen direnak. Orduan, hau da horietako kasu bat, eta ikusten duzu dagoela neska burusoia dago aurrean, atzean anai maltzurra dago ate baten gainean horrelaku horretan sartua, eta neska kursia dago bere kanitxearekin beste alde honetan jarrita, eta ez dakigu oso ondo zer gertatzen nahi den beraien artean, baina badirudi neska burusoiak nahiko lukela bestekin jolastuta ez diotela usten, behintzat den impresori ematen dit, ez? Orduan, ez da haurtzaroaren irudi idealizatu eder ze polita den umea izatea, baizik eta beste konplexutasun batzuk hor daudela esango nuke. Gero, bai, erabiltzen dituela haurtzaroko elementuak, objektuak, jostailuak eta, baina zeintzuk aukeratzen ditu eta nola irudikatzen ditu. Hor da, hartz bat, eta ikusten dugu belarri bat falto zaiola, eta hor daukan bara hori ez dakitena oso ondo zer den, nik muleta baten antzartzen diot, holako hartz elbarri bat izango balitz bezala, ez? Umeek txikitutako panpin bat izan daitekela, edo asko maite izan dan panpin bat, eta horregaitik txikitua amaitu du, baina izan daiteke ere bai, pixkat umeen maltzurkeria sufritu duen objektu bat, eta badauka puntu melankoliko bat, baina badauka puntu bat ere, desatsegina edo, pixkat urduritzen duena, ez? Ez da irudi bat esatezuna, ez polita den, ez da itxusia, baina hor badau zerbait. Berdina gertatzen da hauekin, adibidez. Hauek dira kartoiaren gainean egindako marrazkiak, halako batzuk ditu, oso interesgarriak dira, nire ustez artistikoki formalki ere, ze amaitu gabeko lanak dira, baina amaituak daude, alegia ikusten degula kartoizkoak direla, ondo guztia ez dago margotuta, da irudi bat, espazio zehatz bat bakarrik hartzen duena, baina sinatuta daude, hortaz berak bukatutzak emate ditu. Orduan, erdi bukatuak eta bukatu gabe dauden lanekin aurkitzen gara 2000 duen, eta noiz ez. Eta hor erabaki artistiko bat dago. Baina ja pixkat irudira itzuliz, ikuste zute, esan behar dizuet, izen batzuk atatzen diela katalogo desberdinetan izen desberdinakin. Hau agertzen zen panpin zaharra, eta beste katalogo batean umea. Nik panpin zaharra utzi dut, ze iruditzen zait panpin bat dela. Baina, umea ere batean agertzen zait. Baina ikusten zute olako panpin zahar horietako bat nik behintzatala ikusten nuen zurruna, ez dana artikulatua, buruatzaio mugitzen, eta zurruntasun sentsazio bat, zahar sentsazio bat ematen digu begi ireki horiek, eta honekin batera doa beste hau, dela beste irudi bat, ez dana irudi eder bat, interesgarria bada, interesgarriak balio du gaur egun edo zertarako, ez? Baina, ez dakigunean oso ondo zer esan, aztoragarria da pixka bat, ez? Arraro begiratzen gaitu, begi hoiekin dienak aldi berean tristeak eta plastikozkoak eta badauka hor zerbait, erakartzen gaituena, baina aldi berean atzera ematen diguna. Eta nire ustez, bera hortzarabarekiko harremana gehiago interesgarriagoa da aztertzea ikuspegi horretatik, aztoratzen gaituen edo erakarrit aztoratzen gaituen horretatik, halako idealtasun batetik aztertzea, baina ez gaina, ez zait iruditzen horrek irakurketa apropos bat ematen digunik, beste ikuspegi idealizatuago hori. Eta badago lan bat, Javier San Martinek arreta berezia eskaintzen zion, eta uste dut arrazoiz, dela kuadro hau, dela 1983koa, eta hitzen da Sara Zurmendi bezala. Eta gauza bat, haurtzaroarekin lotuta aipatu beharrekoa da, Rosa Valverde irakaslea izan zela urte askotan. Eta umeen irakaslea izan zen. Eta uste dut hori fundamentala izan zela bere artea egiteko orduan. Sentsazioa daukat, umeek egiten zutena asko inspiratzen zuela. Aipatu nahi dut gainera eta azpimarratu nahi dut, ze etzaio nahikoa atentzioa ematen irakasleak diren emakume artistei. Badaude emakume artista asko irakasleak direnak bere bizimodua mantentzeko, ekonomikoki aurrera egiteko, baina baita ere beraientzako pasio bat eta bokazio bat delako. Eta irakaskuntzatik eta nik esperientziagatik esaten dut ere, asko ikasten da. Asko ikasten da irakasle izan da besteek egiten dutena begiratuta, eta Rosa Valverderen kasuan agerikoa iruditzen zait. Eta agerikoa iruditzen zait kuadro honetan, dela kuadro bat non bere ikaslea zen Sara Zurmendik erretratu bat egiten du, eta
Rosa Valverdek egiten duena da, erretratu hori kopiatu, saiatzen ume bat bezala pintatzen. Orduan, umearen begietan jartzen da, eta kopiatzen du umeak nola egiten duen. Eta antzeko gauza bat egiten du honekin. Hau da, askainen bizi zenean klaseak ematen zituen, eta dirudienez, umeekin egiten zituzten panpinak, objektuekin, kartoiekin eta bar, eta horiek dira horietako batzuk, baina panpin horiek berak pintatu egiten ditu, berreskuratzen ditu bere lanerako. Ikasten du ikasleek egindakotik. Ikusten ditu umeak nola behiratzen duten gauzak, eta hori da harrapatu nahi duena, ez? Orduan, haurtzaroarekiko zaletasun bada, baina ez inozentzia edo idealtasunatik abiatuta, baizik eta umeen pentsamenduaren konplexutasunatik abiatuta hor ikusten zuelako zerbait interesgarria. Eta hori lotuta egon daiteke ere bere formazio ez formazio horrekin, esan dizuedana, non berak ez zuen unibertsitatean ikasi, baizik eta bere aitakin ikasi zuen eta eskola libreetan eta umeentzako eskoletan. Eta uste dut hor zerbait bere buruan piztu zala eta hortikan beti zerbait atera zuela. Eta ikusten nahi naiz, pixkat luzatzen nahi naizela. Orduan, zatitxo hau azkar azalduko ez, ze gainean ikuste eta aurrekoan esan dudala, beste lilura esparru bat berentzako dira objektuak. Objektuen historiak, objektu bakoitzak ekartzen duena, objektu bakoitzaren atzean ze simbolo eskutatzen dien berarentzako, baina ze simbolo eraiki ditzaken besteentzako. Ze, bakarrik izango balitz gauza bat pertsonala, etzan saiatuko gero artelan horiek erakusten, berak nik uste dut jakina zuela, barneratua zuela, zerbait eskaini altzigula, ez? Eta orduan, berak jasotzen zituen historia horiek, simbolo horiek, objektu horiek zuzkaten berezitasunak eta horiek itzultzen zizkigun. Baina, hori kutxekin pixkat ikusi egunez, ondo iruditzen badaizu hauek apur bat pasako iztutola, hemen hau ere jarri ez, azkenean hauek ere objektuak direlako, ez? Behin gauza bat objektu bihurtzen zala, erakarri egiten zuen. Baina hemen, beste kutxa batean ikusten da ere, eta berriz ere bere ironia hori nola inguruan dauzkan objektuekin eta objektu horien artean sortzen diren harremanetatik, neurriak dira harreman batetik sortutako ideiak. Ze guri ez zaigu gauza bat handia edo txikia iruditzen beste gauza batekin konparatu aldugun arte. Orduan, txakur txiki hori ezur horren aurrean, bapatean ezurra hasi egiten da, ez? Eta ontuan zer jartzen digu, jartzen dugu metroa, eta hor neurrien erlatibitateari buruz hitz egiten dugu, baina da objektuen artean sortzen den zerbait. Baina, egingo dut, pixkat azken puntu honetara etorri nahi nuen, eta honi denbora 5 minututxo dedikatu nahiko nizkiok, eta gero galderetako ere denbora utzi, eta azkeneko puntuan, itzuliko naiz horretara esan dizuedana, ez? Rosa Valverdek ez zuen nahi bere burua emakume artista gisa identifikatzea. Edo, horrela identifikatzea baino gehiago, horrela sailkatzea. Eta oso ulergarria da, hori nahi ez izatea, hori da gauza bat ikusten duguna emakume artista guztietan, 80, 80 eta 2000 urteetan, arrazoi oso simple batengatik, zela emakume bat artista zenean eta emakume artista gisa sailkatua zenean, etzan inoiz artista kontsideratua izatera pasako. Bigarren mailako liga batean geratzen zen, eta bere lan guztiak femeninotasunetik irakurtzen ziren. Eta horrek muga pila bat jartzen zizkien, eta hau ez da fikzio bat, uste dut oso argi ikusten dela, ikertzen hasten garenean, eta ikusten dugunean lan horiek ez daudela bilduma publikoetan, Santelmokoa salbuespen bat da, Rosa Valverderen kasuan, ez daudela liburuetan, arte historiako liburuetan, ez daudela monografietan, ez direla inon agertzen. Orduan, egia da bigarren liga batean kokatzen zirela, eta okerrena da berdintziola bereiek zer esaten zuten. Ze irakurri dituen elkarrizketa guztietan, esaten zuen Rosa Valverdek ez zuela emakume artista gisa sailkatua izan nahi, guztietan galdetzen zioten nola afektatzen zion bere lanari emakume izatea. Daramatzat, nik uste ja dagoeneko 21 urte artean historian, lehenengo ikasle, gero praktika, gero lanean, gero irakasle, igual 10 urte irakasle eta ikerlari, ez dut oraindik elkarrizketa bat ere irakurri, non gizon artista bati galdetzen zaion nola eragiten dion bere lanean gizona izatea. Ez dut ez da bat irakurri. Eta emakumei elkarrizketa guztietan galdetzen zaie. Orduan, ez nau harritzen Rosa Valverde horretatik alde egin nahi izatea. Horrek ez nau harritzen. Baina, klaro, egia da, bera emakume bat zela zentzu batean, dela genero zentzu batean.
bera emakume gisa irakurria zen, gainera bera horrela identifikatzen zen, uste dut ez zeukala femeninotasunaren kontra ezerrez, baina bere hezkuntza guztiona bezala genero horrek markatu izan zuen. Eta bere inguruan zeuden objektu asko ziren emakume bezala identifikatua izateagatik esleitzen zitzaizkion objektuak. Eta berak oso argi zeukan hori, igual ez teorikoki, baina argi dago bere lanetan, ulertzen zuela esparru femenino hori, bazela gauza konplexuago bat, etzela gauza bat natura zetorrena baizik, eta bazeukala puntu oso kultural bat. Eta bere lanetan ikusten da. Orduan, adibide bat da, nire ustez, jaiotza hau. Jaiotza honetan ikusten duguna da, ume bat jaiotzen denean, egiten diren oparien eta erakusle bat, eta bere inguruan sortzen diren iruditeriak, loreak, arrosak, panpinak, ez? Baina ikusten dugu berriz ere kursileria puntu buelta hori daukala, ez? Eta guztia kutxa horretan sartua dagoela nolabait aldare txiki bat izango balitz bezala, baina ez dugu susmatzen hor, inolako ez da amatasun desio bat, ez da jaiotzekiko edertasunarekiko olako ikuspegi romantiko bat. Ikusten dugu, zerbait desberdina kontatu nahi digun irudi bat. Eta berdina gertatzen zaigu beste lan batzuetan, baina eske gainera baditu lan batzuk, 2001koak, oso argi posizionatzen direnak eta deitzen direnak misoginiaren kontra. Orduan, 2001an kuadro hau egin zuen, non ikusten dugun erdian, emakumezko bat, begi itxiekin ametsetan, eta bere amets horietan ikusten da zientifiko, ikusten da musikari, ikusten da pintore, ikusten da irakasle, ikusten da goiko partean ikusten dira bi emakume besarkatuta, edo hola besotik helduta, sororidade irudi batean, eta inguruan ikusten dira neskatila gazte batzuk daudela dantza eta borroka arteko mugimendu batzuk egiten. Koloretako ezakit oso ondo nabaritzen da, baina orain jarriko dizkizuet detaile batzuk. Eta iskinan ikusten ditugu gizon karratuak. Burua karratua daukaten gizonak. Eta hori uste dut ez dela azaldu behar zer esan nahi zigun horrekin. Buru karratua daukaten gizon batzuk agertzen zaizkigu. Eta misoginiaren kontrako neska hoiek berreskuratu zituen 2002an, eta egin zituen banakako irudiak borroka dantza batean dauden emakume hoienak. Orduan, badaude lan batzuk argi esaten digutenak berak bazuela iritzi bat kontu honen inguruan. Baina gainera badaude beste batzuk, hau gazteleraz mantendu dut nabaritzeko genero desberdintasun hori. Badaude beste batzuk non ez duen hitz egiten misoginiari buruz edo olako gai zuzenari buruz, baina bai hitz egiten digu generoari buruz. Eta desberdintzen du plumita eta plumitoren artean. Eta plumita da ondo arrosa baten gainean dagoen olako bolatxo bat lotuta lazito batekin borobilduta eta itxita, eta plumito da forma faliko badakan askea den ego bat ez dagoena ezertara lotuta, ez? Eta ondo urdina daukana. Edo adibidez, zuzenean 2003an egiten du genero kutxa bat. Eta genero kutxa horretan sartzen du emakumezkoen generoa eraikitzen duten elementu batzuk. Sartzen du arrosa, bere kolore maitatuena, sartzen du larrosa, lorea, sartzen ditu perlak, sartzen ditu panpinak, eta sartzen ditu ere arrautzak, eta arrautza da emankortasunaren simbolo tradizional bat artaren historian. Edo, gero, dauka serie hau, hau ez da seriearen parte, baina lotu dut, hau ditzen da fatalite, eta emakume fatalaren inguruan hitz egiten dugu, eta honi buruz asko hitz egin genezake, ze uste dut emakume fatalaren inguruko ikerketan sakondu nahiko nukeela, bere lanetan, dagoelako hau, txuriz jantzitako halako izango ditzateke ezkontza bateko irudia, agian, edo hori fen fatal bat bere soineko erakargarriarekin, baina aske gero dauzka deabruak. Deabruak dira bi emakume fen fatal hauek, 1979an pintatzen dituenak, baino bere buruan geratzen da irudi hori, eta beranduago, ez dakigu zehazki noiz, baina beranduago, berak esan da, pintura horietatik beste pintura batzuk egite ditu, eta bozetoak deitzen die, bozetoak direnean normalean aurretik egiten diren irudiak. Eta ondoren, pintatzen ditu emakume erretzaileak, eta esan dizuet lehen bera emakume erretzailea esan, erretzen agertzen da irudietan, eta nik emakume erretzaile hauetan ikusten dut, da 1953an jaiotako emakume bat,
Eta nik irakurtzen dut, garai horretan emakume erretzaileak zirela emakume modernoak, emakume pixka eta apurtzaileak, eta nahi zutena egiten zutenak, ez? Zeukala horrelako askatasun aldarrikapen bat, eta bere emakume erretzaileak olakoak dira, ez? Badago hau, nahiko lasai begiratzen diguna hola sorbaldaren gainetikan, badago hau, eta niri bereziki gustatzen zait hau, dela erretzailea lau, baina gainera ditzen dio emakume aldartetsua. Eta kau aurrez aurre begiratzen digun emakume ziur bat, naiz eta begi bat gorago eta bestea gorago daka nahi da oso bere lanetan alako irregulartasunak oso maiz agertzen dira oso modu ederrean, eta begiratzen digu pixkat, esan ez, bai, hemen nago, zer, ez? Eta, bere patxada eta lasaitasunarekin. Indesens honetan ikusten dugu ere bai, generoaren eraikitze horretan sedukzioarekin eta fataltasunarekin lotutako irudiak, objektuak. Eta amaitzen joateko, erabiltzen ditu ere, lehena aipatu dizuet Werther, bere txakurra asko maitatzen zuena. Eta Werther hiltzenean, agur kuadro bat egin zion, hau dena, agur Werther, baina ekarri dizuet, iruditu zaidalako polita gestoa, esan dezagun keinua, baina baita ere, agur kuadro hau egiteko gurutze puntuko patroi bat erabiltzen duelako. Eta gurutze puntua da oso femeninoa edo emakumeen lanarekin oso lotua dagoen formatu mota bat. Eta amaitzeko azken kuadroa gurutze puntu honekin jarraituta, hau da, Aldundian dagoen beste kuadro bat, beste bilduma publikoan zorionez. Esan nahi du zorionez ikusi aldegulako, ez beste zerrengatik. Eta goian, ohearen gainean, ikusian dezute, gurutze puntuan egindako defendituko dut esaldi bat, dagoena zeharkatutako bihotz baten ondoan, eta ez dakigu zer den defendituko duen hori, oso modu estrategikoan moztu du, ez? Da nere aitaren etxea defendatuko dudana, edo da nere amarena, edo da nere etxe propioa defendatuko dudana, edo da nere bihotz apurtua defendatuko dudana. Eta ikusten dugu deitzen da, Andrea ohean loratzen ari den arantzakoro batekin. Eta ikusten dugu emakumea, etzan da begi itxiekin, nire ustez atxeden hartzen, berriz ere loratzen, berriz ere osatzen, sufritu ostean, eta ondoan dago arantzakoroa ari dena loreak botatzen, adarrak botatzen, ari da berriz ere berpizten, eta ikusten ditugu irudi kitxoiek, erromantikotasunaren musuak emate dituzten pelikuletako irudiak iskinetan, aldiz alde honetan bola bat dago, bola ere da askotan errepikatzen den simbolo bat, bola izan daiteke etorkizuna ikusteko, magiaren bitartez ikusteko elementu bat, gainera ondoan daka Kristo gurutziltzatu bat, olako simbologia pixkat mistikoak elkartu egiten zaizkigu, baina ohe gainean olako buruko bezala defendituko dut hori, ez? Eta hor gustatu zait bukatzea esanez, zer defendituko dugu Rosa Valverderen lanean, zer da, erabaki dezagun bakoitzak zer defendituko duen, baina nik uste dut Rosa Valverderen lana defenditzeak merezi duela, oso lan interesgarria da, oraindik ikerketa asko behar duena, hemen 54 irudi ekarri ditut, eskaneatuak neuzkan 80 eta katalogotan zeuden beste 100. Orduan, asko dago oraindik ezagutzeko Rosa Valverderen lanean, eta espero dut hau izatea lehenengo pausu bat bakarrik, eta denok aukera izatea laster bere lan horiek aurrez aurre ikusteko. Eta hoxe da dena, eskerrik asko. Eta ez dakit, galderak dazkazuten, edo komentarion bat, edo gustora entzungo ditut. Ez? Bueno, ez badago ezer. Mila esker etortzeagatik, eta aurreko batera arte.